Bueno, egun on guztioi, kudeaketa txostenaren aurkezpenaren bigarren zati honetan zera ikusiko dugu. Alde batetik kudeaketa txostena aurkezterakoan, hainbat ataletan datuak azaldu dira, orduan hoien zehaztapenak ikusiko ditugu, eta beste batetik informazio ekonomikoa emango dut. Datu guzti hauek jaso dezuten kudeaketa txostenaren eranskinean bilduta dituzue. Beraz, hasten gera lehenengo puntuarekin, afiliazioarena. Eta hasteko gogoratu behar da, hemen emango diren datuak afiliazioarenak, 2008ko irailetik 2012ko irailara arteko datuak direla. Bai? Bueno, afiliazioaz asko hitz egin dugu 4 urte hauetan, beti bezala. Baina era berean desberdina izan da. Eta desberdina zergatik? Gauzak diren bezala asko sufritu degulako krisiak eragin duen enplegu suntsipenarekin. Afiliazioan oinarritutako organizazioa gera, gure eredu sindikalak eta ekintza sindikalak afiliazioa behar du, eta gure proiektuaren autonomiak ere afiliazioa behar du. Eta horrek esan nahi du, gure buruari ezartzen diogun erronka oso altua dela, eta lortzeko beraz lan asko egin behar da. Lan planak, epe ertainekoak, epe luzekoak, txokeko planak, esan diegu plan batzuei, bilerak, jardunaldiak, kanpainak, halaxe ibili gea. Eta horren emaitza balore oso handikoa da. Alta asko egin ditugu, eta horrekin lortu dugu emaitza ona. Negatiboa, gorria da gure emaitza, baina emaitza ona da. Eta hau esateko, soldatapekoen bilakaerari begiratu behar diogu. Zer gertatu da urte hauetan? Ezaugarri nagusia guretzat, enpleguaren suntsipena izan da. Eta soldatapeko pertsonen kopurua 12% jaitsi da 4 urte hauetan. Sektoreka zera ikusten dugu. 1.300 pertsona gutxiago daude lehenengo sektorean. 56.700 langile gutxiago daude industrian. 39.200 soldatapeko gutxiago daude eraikuntzan. Eta 30.100 gutxiago zerbitzuetan. Hau da, denera 127.500 soldatapeko gutxiago daude orain dela 4 urteko datuarekin konparatuz. Horrek esan nahi du soldatapekoen kopurua 12,13 jaitsi dela. Eta guztiok dakigu, afiliazioa neurri handi batean lotuta dagoela lanpostu bat izatearekin. Eta beraz, bilakaera honek, enpleguaren bilakaera honek, eragina izan ditugun bajetan edo bajen bilakaeran. Eta horregatik diogu, izandako emaitza ona dela, negatiboa izan arren. Urte hauetako afiliazioaren emaitza 4.006 afiliatu gutxiagoa da. Horrek esan nahi du, gure afiliazioa 3,66 jaitsi dela azken 4 urte hauetan. Kontuan hartuta, leheno aipatu deten soldatapekoen bilakaera izan dela 12,13ko jaitsiera. Honekin lotuta ere, enpleguaren suntsipenak bere eragina izan du gure afiliazioaren adinean, edo gure afiliazioaren adinaren araberako konposizioan. Lan merkatuaren ateak erabat itxita daude gazteentzat, eta suntsitu diren lanpostu askotan gazteak zeuden. Beraz, izandako kaleratuak. Honen ondorioa ikusi da gure afiliazioan. Eta batazbesteko adina, gure afiliazioaren batazbesteko adina, handitu da 4 urte hauetan.
4 urte pasa dira, ez dugu handitu 4 urteetan, baina handitu da bataz bestekoa. Eta 1,6 urte gehiago dauka elako afiliazioak gaur egun. Hau da, gure bataz besteko adina 46,2 urte dira. Datuekin jarraitu horretik, gardentasunari buruzko aipamena egin nahi dut. Kongresu arte honetan, gure datuen egiaztatze prozesu bat egin dugu. Auditoria deitzen dioguna, eta kazetariek, komunikabideetako kazetari batzuk egiten duten auditoria, bankuek ematen dituzten datuak, afiliazio edo kuoten informazioarekin. 3. aldia izan da, 83. urtean egin genuen, 2004. urtean ere, eta hau zerrekin dago lotuta, elak garrantzi handia ematen dio bai informazio eta datuak emateari, eta baita sinesgarritasuna irabazteko balio duten horrelako prozedurak egiteari. Eta beraz, emaitza positiboa izan ez arren, ez dugu zalantzarik izan, datuak eman behar dira sinesgarritasun hori mantentzeko. Hau ez da irabazitako gauza bat. Botere ekonomikoak, politikoak, zein mediatikoak, lana egiten du sindikatuei zilegitasunak kentzeko. Eta horrek badu bere eragina iritzi publikoan. Eta jakinda gutxitan ikusten direla horrelako ariketak, esparru sindikalean, zein politiko edo sozialean, oso beharrezkoa iruditu zaigu egiaztatzek prozedura hau burutzea, eta hala egin genuen abenduaren 11ean. Aipatzekoa da, zentzu honetan, gardentasunak posible egiten du, ez da bakarrik esateko guk egiten degula, baizik eta posible egiten du gardentasun honek azterketa maila, eztabaida erreala eta ondorioak zuzenak ateratzea. Eta hau guztia, zertako, aurrera egiteko, langileok behar dugun organizazioa egiteko. Zentzu honetan, beste sindikatu batzuekin egin ahal izan dugun sakonketa, guretzat berebiziko garrantzia du. Sindikalgintzaren berrikuntzari ematen diogun garrantziaren baitan. Eta hau esan da, sindikazio tasara pasatzen gera. Ikusi ditugun bilakaeren ondorioz, enpleguarena eta afiliazioarena, elaren sindikazio tasa hobetu eginda. Sindikazio tasak adierazten du lanean diharduten soldatapeko langiletatik zenbat dauden elara afiliatuta. Beraz, datu hau kalkulatzeko, afiliazio aktiboa kontuan hartzen dugu eta soldatapekoekin konparatzen dugu. Gure sindikazio tasa 10,34koa da. Inoiz izan dugun sindikazio tasarik altuena. Eta 2008ko irailarekin konparatzen badegu, ia puntu bat gehiago. Gehiago izatea nahi eta behar dugu erronkei aurre egiteko, baina balorea eman diezaiogun tasa honi, gogoratu behar dira bi gauzak. Bat, honen inguruan dagoen informazioa pobrea eta txarra da. Sindikatuek afiliazio datuak egiaztatzen ez duten eremuetan, ez dakigu zein den tasa eta zein den bere bilakaera. Hori alde batetik. Eta bi, balioa emateko ere gure tasari, begiratu behar diogu gure inguruan gertatzen denari. Dauden datu pobre hoiekin. Hego Euskal Herrian, 2008 urtean, egin zen inkesta baten arabera 29%koa da. Estatuan, orain dela 20 urteko ikerketa batek dio sindikazio tasa 10%koa zela garai hartan. Frantzian, orain dela urte batzuk egindako ikerketa batek zion sindikazio tasa 8%koa zala. Eta Alemanian, kasu hontan 2008ko datuak dira eta sindikatuek emandako datuen arabera, 19%ko tasa ematen zen. Beraz,
elaren datu hau, 10,34 datu honek balio handia du. Eta orain ikusiko dugu afiliazio hori nola banatzen den ikuspegi desberdinetatik. Hasteko eskualdeka ikusiko dugu. Puntu honetan, azpimarratzekoa da, eskualde batzuetan positiboan gaudela. Ikusi dugu emaitza orokorra negatiboa da, baina eskualde batzuk positiboan daude. Gertatutakoa aztertuta eskualde horietan, beste eremuetara zabaldu daitezkeen esperientzionak atera behar ditugu. Eta honekin, lehen txikik aipatu duen bezala, lan planak zehaztu eta jorratu. Horrela aipatzekoa da, Gasteiz eskualdeak 3% hazkundea izan duela, Eskumaldeak 2,46 edo Gernika Durangok 1,3ko hazkundea izan duela. Federazioetara pasatzen bagera, hemen esan behar da, enpleguaren bilakaera desberdinak sektoren arabera, ikusten dela federazioek izan dituzten emaitza desberdinetan. Horrela, zerbitzuak federazioan afiliatu gehiago ditugu, 1.233 afiliatu gehiago. Horrek suposatzen du, zerbitzuak federazioak izan duela 4,9ko hazkundea. Gizalan federazioan mantentzen dugu afiliazioa. 116 pertsona gehiago daude afiliatuta orain dela 4 urte baino. Eta metala eta hainbat federaziotan orain dela 4 urte baino gutxiago, 2.908 eta 2.957 afiliatu gutxiago. Hainbat federazioa da afiliatu gehien galtzen dituen federazioa. Eta baita jaitsiera handiena izan duena. Baina kontuan hartu behar dugu federazio hontan kokatzen dela eraikuntza sektorea. Eta leheno ikusi dugun bezala, sektore horrek 40.000 soldatapeko galdu ditu 4 urte hauetan. Zituen soldatapekoaren erdia. Bestalde, aipatzekoa da, sektore batzuetan hazkundea izan degula. Eskualdeen kasuan esaten genuen bezala, sektore batzuk emaitza positiboak izateak gure lan sindikalean sakontzera eraman behar gaitu. Ondorioak atera eta esperientzionak zabalditzagun beste eremuetara. Horrela, adibide batzuk ematearren, merkataritzan 3,26ko igoera izan dugu, garbikuntzan 3,69 edo soziosanitarioa delakoan 17ko hazkundea. Eta krisiaren eraginak orokorrak izan dira, sektore hauetan ere pairatu dira. Beraz, afiliazioa handitzeak balioa handia du. Honen ondorioz ere, 4 federazioen pisua aldatu da, eta gaur Gizalan da afiliatu gehien dituen federazioa elan. Beste ikuspegi bat generokoa da. Kongresu arteko afiliazioa generoaren ikuspegitik aztertzerakoan, azpimarratzekoa da emakumezkoak gehiago direla kopuru absolutotan. 1.674 emakume gehiago gera, orain dela 4 urte baino. Horrek esan nahi du konposizioan ere aldaketa egondala. 2008an emakumezkoak 137 ziren eta gizonezkoak 173. Eta gaur, emakumeak afiliazioaren 140 eta gizonezkoak 160 suposatzen dute. Beraz, 20 puntuko aldea, 40-60, orain dela 4 urte 26 puntukoa izanik. Eta datuak, eta azpimarratzekoa da baita kasu hontan, gizonezkoen enplegu gehiago suntsitu dela, hori hala da. Gizonezkoen artean 16,6 jetxi da soldatapekoen kopurua, baina emakumeen enplegua ere jetxi da, 6,9. Eta jetxiarren afiliazioa kasu hontan igo eginda. Eta datuak ikusteko beste ikuspegi bat, enpresaren tamainakoa da. Lanean dauden afiliatuak enpresaren arabera edo enpresaren tamainaren arabera sailkatzen baditugu,
zera ikusten dugu. Gure afiliatuen ehuneko 40, 50 langile baino gutxiagoko enpresetan daudela. Eta gure afiliazioaren ehuneko 56 langile gora enpresetakoak. Honek esan nahi du, sindikazio tasa enpresa tamainaren arabera ematen duen emaitza dela handietan ehuneko 15,5 eta sindikazio tasa enpresa txiki eta ertainetan ehuneko 8,5 dela. Datu guzti hauek ikusita, zera esan dezakegu? Krisiak eta kaleratzeek eragina izan arren afiliazioan izan dutela, lanean daudenen artean lan sindikala, hau da, langileak antolatu eta afiliatzeko aukera handiak badaudela. Gakoa zein da? Langileengan gertu dauden militanteak izatea lan eremu bakoitzean. 2. Bereziki sektore prekarioenetan, feminizatuetan, elak jarraitzen du azken hamarkadan izan duen sindikazio emaitza sendotzen. Eta 3. Elako afiliazioaren ia erdia enpresa txikietan kokatzen da. Eta horrek, esan nahi du eremu hau ere, esparru zentrala dela ekintza sindikalerako. Bigarren atalera pasatuz, hauteskunde sindikaletaz hitz egingo dugu. 4 urte hauetako emaitzak positibotzat jotzen ditugu. Hauteskunde sindikalen epe trinkoa pasa dugu 2010 urtean, eta hortan hazkunde txiki batekin bukatu genuen. Eta orduztik hona, jaitsiera txiki bat izan dugu ere. Baina zentzu horretan, dezimak alde batera uzten baditugu, zer esan dezakegu 4 urte hauei buruz? Hego Euskal Herrian, krisi garaian ere, kontrabotereko eredu sindikala da ordezkaritzaren gehiengo zabala duena. Hau da, langilegoaren gehiengoak aukeratzen duena bere burua defendatzeko. Eta ondorio gisa esan genezake eredu sindikal honen baliagarritasuna berresten dela. Urte batzuk dira dagoeneko, batzuk espero zutena ez dela pasatu. Patronala eta gobernu desberdinen kalkuloa zera zen, kontrabotereko sindikalgintza herri hontako gehiengoa izateari utzi bertziola. Eta horrekin, besteren artean, elaren gainbera hasiko zela. Hemen ditugu datuak. Nafarroan ehuneko 21,3 eta erkidegoan ehuneko 19,6 ordezkaritza duelak. Hau da, Euskal Herrian, elak ehuneko 35,04ko ordezkaritza duela. Beste sindikatuek izandako bilakaeran, dezimak alde batera utzita baita, baditugu 2 datu azpimarratzekoak. UGTek puntu bat galtzen du, eta ehuneko 16,6an gelditzen da bere ordezkaritza, eta besteak, hau da, 4 konfederazioetan ez diren besteak, 1,3 puntu irabazten dituztela, eta ehuneko 10,85ko ordezkaritza edo pisu hartuz. Aipatu behar da beste alde, enpresa itxiera eta langile kaleratzeak direla medio, ordezkari kopurua jetxi da 4 urte hauetan. Ikusten badezue, 1.960 ordezkari gutxiago daude Hego Euskal Herrian denera. Eta honen ondorioz, besteak sindikatuak kenduta, sindikatu guztiek galdu ditugu ordezkariak. Eta atal honi dagokionez, bukatzeko esan, honen ondorioz, ela lehenengo sindikatua dela Hego Euskal Herrian, ordezkaritzaren ehuneko 35 duelarik, eta bigarren sindikatua, Comisiones Obreras dela, 18 puntura gelditzen da. Nafarroan,
Nafarroan, ELA 3. sindikatua da, Komisionesetik 4 puntura eta UGT-tik 8 puntura geldituz. Eta 4 federazioetan ELA lehenengo sindikatua da. Hurrengo atala zerbitzu juridikokoa da. Txikik aipatu ditu hainbat gauza eta espedienteen gorakada azpimarratu du. Zentzu honetan, arreta jarri behar da espediente kolektiboen gorakadan. Datu hauek dira 2008 eta 2011 artekoak, urte osokoak. Orain arte ikusi ditugun ez bezala. Eta aipatu behar da, hemen azaltzen ez den 2012 urtean ere, gorako bilakaera berbera izan degula. Orduan, 2011ko datuei erreparatuta zera ikusten dugu. 8.000 gora espediente iriki ditugu urte horretan, 10.300 gora afiliatuei, eta ia 5.800 epaiketa burutu direla. Zerbitzu juridikoko lanaren erakusgarri ona dira datu hauek, eta baita gure afiliatuentzat zerbitzu juridikoak duen garrantziarena. Hurrengo puntua, edo atala, informazio ekonomikoa. Datu ekonomikoei dagokionez, gure diru sarrerak eta hauen banaketan zentratzen gera. Azalduko dudan informazioa, itxita dauden 2008, 9, 10 eta 11ko datuak dira. 4 urte beraz, eta konparatzen ditugu aurreko 4 urtetako datuekin. Aipatu behar da baita, ELAk aurrekontu bakarra duela, Nazio Kontseiluak onartzen duena urtero. Eta kontuak ixten direnean, kontrol komisioak aztertzen ditu kontu horiek, kontrol komisioa Nazio Kontseiluko 4 kide dira, nazio batzordekoak ez direnak, eta Nazio Kontseiluari dagokio ondoren itxitako kontu horiek onartzea. Diru sarrerekin hasiz, hemen kongresu honi, nik ez diot aldatu behar, nik ez diot azaldu behar, datu hauen atzean dagoenaren garrantzia. Ez dut azaldu behar, datu hauek era zuzen eta argian erakusteari ematen diogun garrantzia. Askotan hitz egiten dugu, ELAren proiektuaren oinarriei buruz, egin nahi dugun sindikalgintzak eskatzen duen afiliazioa, era aske batean gure lana egiteko behar dugun autofinantziazio maila. Zein izan da gure bilakaera 4 urte hauetan? Esan behar dugun lehenengo gauza, zera da? Kuotek diru sarreretan suposatzen duten pixua handitu egin dela. 85,7tik 88,9 pasada. Hau da, 3,2 puntuko aldea eta igoera. Etengabeko gorakada izan du partida honek urteetan, horretaz hitz egin genuen ere asko aurreko kongresuan, eta 4 urte hauetan, urtetik urtera ere bilakaera berbera eman dela, goruntz aipatu behar da. 4 urteak batuta, kuotetan jaso deguna, 80.800.000 euro dira. Aurreko 4 urtetan, baino, ia 25% gehiago. Afiliazio emaitza negatiboa den arren, jasotako kuotak epe honetan, 2004-2007 epekoak baino gehiago dira kuotak orokorrean. Eta bestalde, kuotaren prezioak ere gora egin du ikusiko dugun bezala gero. Hurrengo partida bestelako diru sarrerak dira. Partida honek pisu txikia du eta zerbitzu juridikoko sarrerak dira nagusiki. Beraz, partida honekin bestelako diru sarrerak gehi kuotak, 2 partida hauek osatzen dute ELAren diru sarrera propioak. Eta zera ikusten dugu? 2 partida hauek batuta, gure diru sarrera guztien 80% baino gehiago dela. Inoiz, baino gehiago.
Hau da, inoiz baino autonomi finantzero handiago daukagu, eta kuotetan oinarritzen dena. Ez dezagun ahaztu gure proiektu sindikala bere osotasunean eta era aske batean garatu dadin, nahita nahiezkoa dela diru sarrera propioak ia erabatekoak izatea, eta hauetan, diru sarrera propiotan, kuotak izatea ere pisu nagusia dutena. Gure proiektuaren oinarria afiliatuak dira, ez bestelako iharduerak. Eta diru sarrera hauekin, propio hauekin, gure iharduera guztia finantzatzea. Lan sindikala eta soziala, eta borrokarako behar dugun erresistentzi kutxarena. Hori guztia, zorpetze eta mendekotasunik gabe. Kuadroan azaltzen den hurrengo partida, 4 urte hauetan jasotako diru laguntzarena da. Daukagun ordezkaritzagatik, dagokiguna, Nafarroan, Erkidegoan eta Estatuan. Aurreko epearekin aldenduz, KPI-ren azpiko bilakaera izan duela ikusten dugu. Eta beraz, pisua galdu du partida honek. Diru sarreretan 6,6 suposatzen du aurretik 6,6 suposatzen zuen, eta orain partida honen pisua 5,8koa da. Hurrengo partida parte hartze instituzionalekoa da. Hemen badago zer esanik. Lehenengo gauza 55ko jaitsiera izan du partida honek. Kobratutakoa 2.160.000 euro izan dira. Eta hemen zer aipatu behar da? 2005an lehenengo erabakia hartu genuen hobetuzekin, eta bide berdinetik jarraitu dugu. CRL-en, CES-en, Osalanen eta Lanbiden. Hau da, ez dugu parte hartzen joko arauak bermatzen ez ziren eremuetan. Ez dugu onartzen autogobernuari uko egitea eta estatutik datozen politika antzuak ezartzea. Eta hirugarrenik, ez dugu onartzen finantziazioaren truke gobernuen politikei babesa ematea eta konplizeak bilakatzea. Eta bestalde partida honetan kontuan hartzekoa da, hemen ikusten dugun bilakaera hau izan dela 4 urte hauetan zehar ere, eta baita 2012 urtean. Eta honen ondorioz, hemen ikusten dugu partida honen pisua 4 urteak hartuta, diru sarrera guztien 2,4 puntukoa dela, aurreko epean 5,2 puntukoa zelarik. 2012 urtean ez da 0,5era iristen, 80.000 euro besterik ez dira. Eta honekin azpimarratu nahi dut, nola gure hausnarketa eginda, gure egoera finantzeroaren sendotasunak eta horretarako hartzen ditugun neurriek posible egiten duten ondorio ekonomiko handiak dituzten erabaki politikoak azkeneraino eramatea. Eta bukatzeko, negoziazio kolektiboko partida daukagu, sektore publikoarena, nun pisu erlatiboa mantentzen den, diru sarreren 1% suposatzen dute. Beraz, guztira, diru sarrerak 90.000.000 eurokoak izan dira, aurreko epea baino 20% gehiago. Eta diru sarrera hauen banaketari dagokionez, zera ikusten dugu? 15,11 erresistentzi kutxara joan da. Greba indemnizazioei aurre egiteko. Beraz, 13.000.000 euro eta aurreko epeko pisua edo portzentaia mantenduz. Eta 84,89 konfederazioko gastuak eta horniduetara joan da. 77 milioi. Bi kontzeptu hauen pisua ere berean mantendu dira aurreko epearekin konparatuz. Garrantzitsua da azpimarratzea,
bai konfederazio mailan eta erresistentzi kutxaren kasuan ere, ikusten ditugun kopuru hauek direla sartzen den diru bakarra. Zentzu honetan, azpimarratzea, elak ez duela mailegurik, ez duela inongo zorpetzerik. Eta guzti hau ez litzateke posible izango militantziak eta afiliazio guztiak egiten duen aleginari gabe. Krisian gaudelarik, langileok gehien sufritzen gaudelarik, langabezi eta soldata jaitsierak medio, sindikalgintza errebindikatibo egiteak, eta hori proiektu erabat autonomo baten eskutik, baita arlo ekonomikoan ere, asko kostatzen du. Besteak beste, afiliatu bakoitzak hilero ordaintzen duen kuota hori. Eta zer pasada ba gure kuotarekin? Elak 3 kuota mota ditu, kuadro horretan ikusten dugu izan duen bilakaera berbera, 3 kuotetan. Kasu honetan, 2008 eta 2012ko kuoten prezioa ikusten dugu, edo diferentzia. Diferentzia hori 16,6koa izan da. KPI baino 8,75 gehiago. Horretaz ari nintzen, afiliatuen alegina aipatzen nuenean. Gogorra egiten da kuotaren igoera hau. Batez ere langabezira joaten direnentzat. Baina paradogikoa ala logikoa dela esan dezakegu. Paradogikoa izan daiteke olako egoeran halako igoera izatea. Baina era berean logikoa dela ere esan daiteke. Afiliazioaren bilakaera negatiboa bada ere, koherentziak beste diru sarrera batzuk galtzea eramaten bagaitu ere, langileak defendatuko dituen sindikalgintza garatu nahi dugu. Sektore eta enpresetan borrokak mantendu eta bultzatu nahi ditugu. Langileon bizi baldintzen alde mobilizazioa antolatu nahi dugu. Hori da elako proiektuaren xedea eta hori da kuota bakoitzaren atzean dagoen aportazio solidarioa. Honekin lotuta, kobrantza edo daukagu, eta hemen zergatik esaten dut lotuta, pertsona afiliatua eta kotizantea elan gauza berbera dalako. Dakizuen bezala, afiliatu zordunak kudeatzeko prozedura bat daukagu, eta afiliatu batek 6 kuota sortzera iristen bada, baja da. Horrek esplikatzen du daukagun kobrantza portzentai hain altua. Gure afiliatuen 88% eguneratuta dauka kuotaren ordainketa. Orain dela 4 urte, baino 6 dezima gutxiago, hemen ere ikusten dugu krisiaren eragina. Eta azken puntua erresistentzi kutxarena da. 4 urte hauetan ere erresistentzi kutxak paper garrantzitsua jokatu du oso. Esan ohi dugun bezala, greba batean ez da garrantzitsuna, baina bere biziko garrantzia du tresna solidario hau. Eta hau gabe, esan behar da, greba asko eliratekela posible izango. Elaren indarra neurtzen badegu, pisu handia du erresistentzi kutxak. 2009, 10, 11 eta 12 urteak hartuta, 480 gatazka edo greba gehialdi atzean dago erresistentzi kutxa. Bizi ditugun garai hauetan, non patronalak ez duen mugarik, nun legeek ez gaituzten babesten, eta nun botere politikoa hain urrun dagoen, langileon borrokarako tresnak garatzea nahitanahiezkoa iruditzen zaigu sindikatu batentzat. Langileak benetan defendatuko dituen tresnak. Horretarako 4 urte hauetan KPI baino zeozer gehiago igo dira ordainak. Hor dituzue, ohiko ordaina 800 euro hilean, 115rekin osatutako ordaina 920 eurokoa hilean eta ezoizko ordaina 1.600 eurokoa hilean. Azpimarratzekoa da gutxiengo soldatarekiko suposatzen duen portzentaia.
€107, €123 eta €217 hor ikusten dezuen bezala. Hauxe izan da eranskinaren aurkezpena, datu asko bai, elari buruz asko diotena, eta zentzu horretan gure proiektuaren muina azaleratzen dutena langileak, eta gure proiektua garatzeko azaleratzen duten gakoa langileak. Horregatik diogu, lankidetu, gizartea eraldatzeko lankidetu.